Ze bizimodu eguen Otxandion, zelan gerrauzteko ambientie, gerra baten hostien batzuk irebazle urteten da, beste batzuk garaile, hori zelan superau da Otxandion, zelan egon da? Astiro superau biar. Bai hori superau ina, ala isiltasunien mantendu da, hainbat gauza isilien mantendu die? Isilien ordu miluro eta zan da, isilikun biar. Non esos esan azkero igual isilikun biar. Bai, zu gaztetxu ezin nien, ez? Ni gaztetxu ezin baietik... Gerra hostie bizitzen dozu, ja kaskondotxu eta gerra hostie bizitzen dozu. Gaztetxu izan entzunde gauzak, orduan esos esan azkero eta akabo, igual... Bai, eta zupe, edo zuen familizan, edo zuepe, eukio zuelan ez, hori sentimentu hori, zehozer galdu... Bueno, galdu, klaro. Eta isilik egon bier, eta... Isilik egon bier. Orduan poran isilik egon bizan. Estantzien, elementu edarako eta zein menotxean dezo. Bai, eta zupadoko zuen, ez dakit nik zehozer gordeta edo, nik gorduen eneban esaten, bai hori, eneuke problemaik edukiko esateko edo zupadoko zualako sentimentu hori. Nik problemaik ez dut dauki, problemi eukena, hauzeaz, Don Pablo Abariaz. Nik egin sentiruna horzeki ustamasa, hori pasau zuen da. Atorritean dira azterre mesata zuen, haitxegar da plazan emon zabelaren toko batzu, isiliko bien. Bai, izin zan, zuke gaztetxu eta alako trastadan bat din zenduleko? Trastadaik ez, haitxegar zuen zen eskutik elisa. Trastaik orduan ez, nimen trastadaik eta ez da pentsau ez da. Hortxe, binoan bastante... Inoz pentsau ino, bueno, pasau zuen da, kao. Bai, horren pasau die eta horren gogoratzi eta batez be, hori esati, hause pasau zatan, honize gaitik, eta horren bai izten dago gero lasaitasun bat, ez? Bai, lasaitasune bai izten da, bai guzturez. Hortxe. Aitea zen eskutiko bat dut eta kantzosare hortiz erribitzen da, hemen belarren da batzut eta gitu. Bai, hori zegaitik izango zen. Zegaitik bez, taipanik neku ez da getxo mindea. Arazo politiko egaitik, igual zuek pentsakera diferenteko egizitako. Bueno, konforme, bai horretik hori zinek egin umi egitziau, Hori Hori ahezek egozta. Nortatzen gezau, ustotek inoaz, gaur egozak hauko ondu zen, pasaute hori, dana ondatut eta zertut eta hori bien, atzea urten gendun du hori, zer egin zutezan. Zer egin.